goizea ostiraletan. Uda berri usaina dut bihotzean. Lagunen irriparre artean berriro mundua konpondu. Geldituko gaituenik ez da tabernan baten betiko martxan egarri honentzat harrikaina bat beti bezala ordaindu arte ze eskatu dizkit biogeita hamar. Nola liteke igoera hau undan astean biogei ziren. Horrela jarraitzerik ez da tabernan baten betiko martxan egarri honentzat harrikaina bat beti bezala ordaindu arte ze eskatu dizkit biogeita hamar. Tan ere dirua nora do jakin nahiko nuke. Zerbeza ere baldin badago kapitalaren menpe. Inflazioa ote. Tabernan baten trago bat edan ta ordaindu ditut biogeita hamar. Estrategiak behar ditugu herriaren kainak finantziatzeko beste noria bat eta crowdfunding bat edo ordain dezala Eusko Jaurlaritza merketu arte kantatuko du baina bitartean